Miribilan. Itxaso ere gertu dago. Pilepic. Eta harritzekoa, baina lehen Mamadou Sambekin ez dakit zer gertatu den, kamiseta falta zitzaiola, ez dakit zer. Eta Hamiltonek esan dio, jaiki zaite, aldatu egin behar dugu eta, eh? Hor ba hori ere bada, detailea da hori ere bai. Pertsonala egin du hor Sergio Sánchezek. Hor da olatua. Nik uste Bilbao Basket zaleek irudia, Eta Euroligako taldea dela eskatuz orain. Hemen Miribilan Bilbao zaleak igaz jokatu zuen Euroliga Bilbao Basketek eta ondo jokatu gainera, CSKAren kontra gogoan izango duzue. Eta erronka moduan finalera joan eta irabaztea ipini badute, besteak beste, datorren urtean Euroligan egoteko ametsa daukatelako egin dute. Ez ba, lehenengoan keinua, azkenean jaurti Sergiok, ez. Ez du asmatu lehenengoan. 12 segundu, eta gero defentsan, 2+1koa. Haserre da. Eta Grimauk ez duela azken erasorik jokatuko, keinua bera garbi-garbi egin du, Bilbao Basket Eurokopako final aurrekoetan izango da. Gaur 101 eta 78 irabazi dio Ulmi. 101 puntu asko dira gero. Benetan eta festa Miribilan. Euskal talde bat, onenen artean Eurokopan berriz ere aurten horregatik zaleek egindako txaloak gustora erakustaldia. Bai, erasoan, nik uste dut erakustaldia eman duela taldeak, baino, defentsan eta errebotean finkatu du garaipena, ez? Nahiko garbi hor alde nabarmena erakutsi du lehenengo zatian ere errebotean aldea, bikoiztu egin du, 30, eta baloi galduetan ere nik uste dut ondo jokatu duela, ez? Zentzudun, talde bizkaitarrak eta gustura egoteko motiboa, ez? Eta gero erakustaldia eman dute talde jokoa eskainiz erasoa. Hortxe ba. Zer badaukate prestatuta honek, jokalariek, eh? Ikusi duzue barrukaldetik eurak egindako talde multzo joko hori, elkarrekin berriz ere orain erdian. Bai, uste dut punta bakoitzan egingo dutela guzti ere eskerrek emateko, eh? Zisis gaurkoan, rankingean, 27 puntu lortu ditu. Baloraziorik onena lortu duena gaur joku antolatzailea. Azkenean Raul Lopezek ere jokatu egin du. Entzun, entzun! Eta lortu dute final aurrekoetan sartzea bilbotarrek eta bere garrantzia eman nahi diote horri noski. Ez da inor mugituko hemendik jokalarien txaloak. Hamiltonek ere partidua gero, Partida borobila jokatu.